Medikuen gatazkak oraingoz ez du konponbiderik, atzo ere agerian geratu zen Madrilen alde guztien jarrerak oso urrun daudela. Gaur Euskadiko medikoen sindikatuarekin hitz egin dugu eta aitortu digute ez dutela ulertzen arazoaz hitz egiteko dauden zailtasunak eta jakina borrokan jarraitzeko prest daudela. Garbine San Miguel. Horixe dela geratzen zaien bide bakarra defendatu du gaur Euskadiko medikuen sindikatuak eta datorren udazkenerako mahai gainean dituzte aukera guztiak, baita greba mugagabea ere. Harriduraz ikusten dute Monika García osasun ministroaren jarrera azken ordutan erkidego guztiekin aurrez aurre jarri eta baina Euskadin ere gauza asko egin daitezkela defendatu dute osasun sailaren azken proposamena eskasegia iruditzen zaie. Aurrera ez atzera gatazka dagoen honetan eta 5. greba astea ateioka dei egin diote Pedro Sánchezen gobernuari berriro esku hartu dezan Monika García ministroak dagoeneko konponbiderik aurkitzeko gaitasunik ez duelako. Derrigorrezkoa da Madrileko estatuto marko hori aldatzea. Bera jakitun egonda ze arazo dauen, bere bidean jarraitzen dau. Eta ez dutzu inporta nor gertatzen dan kaltetu. Arazoek ez badie mahai gainean ipinten eta ez borondatea ez baldin bada hori konpontzeko, seguramente jarraitu ingo dugu.